Castroren garaipena ikusi berri dugu Zarautzen eta hain zuzen ere bigarren mailako traineruak Castron aritu ziren. Bertan jokatu zen 37. bandera, Castroko 37. bandera eta bigarren mailako traineruetan aurkoska bat goraxeago aurtengo denboraldian astillero ari da. Atzokoa aurtengo 9. garaipena. Astillerok bere nagusitasuna erakutsi zuen berriz ere Castroko 37. banderan. Kaeligako jardunaldia jokatu zen Kantabrialdean eta Astillerok erakustaldi izugarri eman zuen berriz ere. Hasieratik probaren buru jarri ziren eta amaierar arte diferentziak handitu zituen. Bere txandan Pasai Donibane eta Santurtzi Kantabriaren erritmoa jarraitzen saiatu ziren, baina lehenengo ziabogan jada aldea 6 segundokoa zen. Bueltan Astillerok diferentzia 10 segundo arte luzatu zuen eta leia izugarria bigarren posturako izan zuten Kostapek eta Santurtzik. Hirugarren luzean pasaitarrek aurre hartu eta honela bigarren postuan sailkatu ziren 18 segundoko atzerapenarekin. Bizkaitarrek azkenean 25 segundo galdu zituzten. Bigarren txandan oriotarrak nagusi izan ziren hauek ere hasieratik. Oso errez irabazi zuten txanda eta lan erdietarako diferentziak 20 segundokoak ziren. Gipuzkoarrek estutu egin zuten eta azkenean 24 segundo kendu zizkioten Kamargori. Hirugarren Zierbena sailkatu zen 27 eta Donostiako Kaiarriba 39. Emaitza hauekin, oriotarrak eguneko salkapen nagusian 5. izan ziren, ezin izan zuten eta ohorezko txandako denborarik hobetu. Eta lehenengo txanda eguneko txandarik berdinduena izan zen. Ondarroako trainerua oso indartxo ateratzen arren, gutxinaka ondarribikoek diferentziak murriztu zituzten eta azkeneko luzea ikusgarria izan zen. Azkeneko ziabogan Ondarroa eta Hondarribiaren artean, segundo bateko aldea baino ez zegoen. Azkenean amaiera sprint batean jokatu zuten bi traineruek eta eunenek garaipena Ondarroaren alde erabaki zuten. Emaitza hauekin Astillerok bere 9. garaipena eskuratzen du aurtengo ligan eta sailkapen nagusiko lidertzan jarraitzen du. Bigarren Pasai Donibaneko trainerua dago 7 puntura eta hirugarren izuntza 32.